Gauza bat aldi berean gauza guztia da. Gauza guztiak gauza bakar diren bitartean. Hori konprenitzen ez baldin baduzu, ez du balio jakintza betearen bila tormentatzeak. Kezu aire ibili nintzen ilunpe hartan. Barnez aldatuko ninduen otsoaren ez atxemateak. Ez zizkidan kasko muineko neurona jabaldu. Bideari pozik helatuko nuen alaber normaginen irudiko estralurtar panpos bat. Adizkide giza zetorren ber. Egia erran edozein konpromisoetarako pres nintzen. Gauaren bakardadea arren. Uste dut bidaian zehar orduan, polizia edo jendarme kontrol batean suertatu banintz. Gogo honez eta arraiki behingoz aurkeztuko nizkiela. Bat ere logikarik ez zuten ene gidatzeko eta nortasun agiriak. Lur honetan arroz jarduteko baimen karta ere bai. Gainera, indar errepresiboko kidei 1000 esker, oiukatuz aterako nintzen borobiletik. Eguna neskez jasaten baldin banuen, irakurle gauaz disgustatzen ari nintzelako, aitorra zor dizut. Ene azerrearen erroak bilkura aitzineko arratsaldean, barna landatuak ziren. Alabaina, denek joan ez deitzen genuen mandrun abertzale buruarekin istripuz. Hitz egin nuen eta emazteok politika libidoarekin bidaretzen genuela errepikatu zidalarik, gaitzeko errabiak hartu ninduen. Amaren erranez gogoratzeaz beste erremediorik ez neukan. Entzun nahi ez du nanik ez entzuteko, hago izilik. Bai, baina ene pentsamoldea? Ohartuko haiz, denborarekin ez duela halako garrantzirik. Okei, ahula marmaratuz bukatzen nuen amarekiko solasa.